Joana, iritsi naiz hotelera. Sekulako da, de pelikula. Eta gainera elurrari du, que romantiko. Eta bera iritsi da? Ai, txika, alabalitz, deituko nizela uste duzu? Ai, bale, barkatu, baina kontrolatu jene hori. Bai, zeritzen du, mi amor. Ai, urduri nago. Lasai, neska, bere alagertuko da. Egia den. Joana, ez duzu jola ikusten. Eta tximini moderno dago erdian. Ze polita. Tximinia eta bena dago? Bai, benetan. Bueno, eta ze gehiago ikusten duzu? Ala! Tarkiz bizia erabili dute horma egiteko. Joana, hau ikusi inbarko zenuke. Mamaita! Zer, venga, kontatu? Ala! Joana, oea upel handita guzti. Upel bat dagoean? Txika, ge imaginazion. Dekorazio moduan kuadro bat. Jo, ez dakizu zein bidia ematen didazu. Bera, Joana, jakusita guzti. Badakizu, aprobetxatu. Hombre, no lo dudes. Bueno, esango didazu behingot nor den zure maitale misteriotxua. Bueno, ya veremos. Terraza nago. Ea gartzen ikusten dudan. Vale, ondo pasa. Chao, corazón, ya te contaré. Agur. Agur.